Nik nahi nuke hemendik 10 urtera Gipuzkoa izatea mundu mailan desberdintasun gutxien duen lurraldetako bat, genero ikuspegitik, ikuspegi sozialetik eta baita ere hizkuntza ikuspegitik. Arlo horretan gu aitzindaria izateko ezinbestekoa dugu baita ere izatea lehiakorrak ekonomikoki, eta gu nahi duguna da azkenean gizarte osoarekin, eragile ekonomiko sozial guztiekin partekatzea estrategia bat, eta estrategia hori gainera gauzatzea esperientzi pilotuetan. Ba, hori da etorkizuna eraikiz. Etorkizunarik izek tresna badauka izena duena Gipuzkoa Lab, eta bere helburu nagusia da esperimentazio aktiboa. Beraz, orain arte martxan jarri ditugunak bi esparru nagusitan jarri ditugu abian. Lehenak heltzen dio genero ikuspegiari enpresan industrian, eta horretarako jarriko ditugu esperientzia pilotuak Gipuzkoako hainbat eta hainbat enpresetan, eta bigarren arloa izango litzateke langileen parte hartzea enpresan. Bigarren arlo horrek lortuko duena da, enpresetako giroa behar den bezala bideratzea, hobetzea, eta baita ere Gipuzkoako enpresak errotzea gure lurraldean. Horretarako ezinbestekoa da langileek parte hartzea, ez bakarrik irabazietan edo kudeaketan, baizik baita ere enpresen kapitalean. Daukagu martxan proiektu bat Pasaian, eta gu nahi duguna da adineko pertsonen egoitza bat punta-puntakoa martxan jarri. Horretarako pertsonen arreta hobetzea da helburua, baina baita ere horrekin batera osasunarekin, zahartzago prozesuarekin lotuta dagoen arlo ekonomiko hori indartzea eta horretarako referentzi zentru importante bat izatea. Guk nahi duguna da benetan esperientzi piloto horrek eraldatzea gu daukagun struktura osoa gizarte politiketan eta horrekin baita ere arlo ekonomikoan ekarpen importante batekin gure lurraldeari. Euskara daukan utxunea batipat ikusentzunezko edukien inguruan. Eta guk uste dugu Tabakalera badaukala almena, kapazitatea, erronka harri aurre itxeko, eta bertan hemen jarri dadila faktoria bat ikusentzunezkoen arloan, eta neurri handi baten euskarazko konteniduak egiteko. Guk nahi duguna da Gipuzkoa osoa dantzan ipini, eta horretarako bai unibertsitateak, bai enpresak, bai eragileak, azkenean Gipuzkoa antolatu osoa inkorporatu nahi dugu etorkizunera eraikitzen proiektuan. Uste dugulako erakunde publiko eta pribatuen arteko elkarlan hori ez, gauzatzen den neurrian horrek ematen diola indarra ekimenari.